Hementxe jarri gara udaletxeko zerbitzu duzuen aurrian, zirakin tinda kanpaina batekin eta olako intxaule batekin, eta ba, hori, berriro ere salaketa, atzo beste 312 etxe bizitza soskatatu zirelako Barakaldoko jendearen artian, eta nahiz eta oraindik ere hori oso larra edo lekua utzi dagoen. Eta ba, hori, nahi genuen berri ere salatu, ba, eskubideak ez direla zozketatzen, eta gaina beste datu esanguratsu bat komentatuz, nahiz eta azkenengo urtean ehuneko 22an handitu ziren laguntza hauen eskakizuna jendearen aldetik, gora dezagun ja Barakaldo 10.000 baino pertsona dituela langabezian. Ba, nahiz eta hori, nahiz eta pasan urtean nahiz kopuru hori handitu eta urtengo urterako ere ba, berriro handitzea uste zuten, ba, udaletxea bere zera, bere kopuru berberean mantentzen ditu laguntza hauetarako diru kopuruak, eta horrez ere esan nahi du, ba, bueno, ba, kontutan harturik 10.000 pertsona hauetarik, ba, erdia gutxi gora bera, ez duelako inolako dirurik eskuratzen hilabetean zehar, ze zuten inolako parorik ez ezer, ba, hori, ba, ditugula 5.000 pertsona baino gehiago, etxe bizitzarik ez janarik ezin izango dutenak eskuratu, eta, bueno, eta hori nahi genuen salatu, eta gero, bueno, beste bat datu ere batzu bat daude etxe bizitzaren ingurua, ba, hori, udaletxak adibidez, ba, lehen, bueno, Barakaldo, lehen esan behar dugu, Barakaldo, Estatu Espainoleko 10 hirigunerik garestienetakoa dela, etxe bizitza alokatu edo eskuratzeko zean, esango dut, bueno, eskuratzeko bai orduan. Eta 729 € dagoela gutxi gora bera, usaten arabera ba, alkilerren media edo, media hori. Eta bueno, udaletxeak horren aurka egiten du, ba, berak zituen laguntza, ba, gutxi gora bera, ba, 150 baten, 150 baten laguntzaren arabera ba, murriztu, edo beste batzuk adibidez, ba, lehen hozkailu bat edo labadora bat erosteko aukera ematen zizun laguntzak ba, errotik kendu, ez da? Eta, bueno, ba, horrela uste dugu, ba, hemendik gutxi batera, ba, 10.000 langabetu izan behar, 20.000 izango direla, ziurrenik, eta etxe bizitzarik gabeko jendea, ba, beste horren beste. Eta, bueno, orduan, esan behar dugu baita, ba, oraindik ere Barakaldoke aurtengo presupuestoetan ez duela kontemplatzen inolako alberge munizipalik etxe bizitzarik ez duen jendearentzako, eta bueno, papiti bezala Barakaldo desastre bat dela, eta ber, hemendik aurrera ba, jendia ba, animatzen den kalera hartetzera, eta gero eta gehiago den pankartaren atzean, ze inemeko kolan edo langabeziko kolan, ba, gero eta gehiago gara. Eta hori ere ikusi behar da errefetxaturik ba, pankartatzeko mugimendu horretan.